Galdakoko kultural ondarea aurkeztu da. Zertarako egin da hori? Gauza simple batekin, babestuteko erikuntzak, herriko erikuntzak eta bide batez erikuntzak babesten duzun bitartean, babestuteko herriaren historia. Ni pentsatzen dut, pobladua dela gaur egun gitxienetariko existitzen da bakarra ez olakoa. Badakigu zertarako zen, paternalismo edo deitu jozu gura duzuen bezala, baina azken finean izan zen sendatzeko esku mano dobra. Leku baten daudelako dana. Etxeak, eliza, zentro sozial, ekonomato eta eskola. Sasoi horretarako oso eredugarriak izan ziren etxe hori. Ni pentsatzen dut eredugarria dela oso obrero langile osoa bezala. Beti pentsatu izan dugu, babestu behar direnak izan diren katedralak, elizak eta loka osa, baina ez. Gaur azken urte hauetan elkartea saiatzen da, gizabidea saiatzen da babestuteko arkitektura industriala bai. Arkitektura industrialaren barruen auzo langileen erikitako auzoa dira. Hain artean dago auzo hori. Galdako ez da inoiz izen hortik ikusten diren herri bat moduko, ezta? Nahiko txikia zen. Etxo, 2009 hasieran 1000 biztanle baina zuka. Galdako hasi zen, azten 20. mendetik aurrera. Eta gero ja, etorri zena. Horregatik, pentsatu berik, apurtu egin dire baserri gehienak. Bota berzenean baserri hori biek, Nasau eta Plazakotxe Barri, hasi ben egiten parceletan, heredadetan eta holako asuntoak hasi bezen egiten etxe txikitsu bat. Kortabarik, lababarik eta hori, etxe txikitsu batuk txale modu bat. Hoi, gero, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, etxe horiek egon ziren lekuen, egin ebezan horako pisuetako txale. Horrekaz zer gura dut esan? Ez direla konservatu. Ez baserriak, ez 20. erdiko etxetu, eta ez ebez. Eta horregatik, hain importantea da, katalogo egitea, eta alik eta obere babestutea olako.